solasaldiaren titula eskatu zidaten mai inguru dalako berriketaldi hau antolatu zutenek, eta zerbait asmatu nuen eta bidali nion mezua Patxiri. Eta, oberik ez baldin bada, hauxe joango dut. Eta Patxik batez lau bosten proposamena egin ziren. Eta azkenean nik berak esaten ziren, ik erabaki eta erabakitzen duena aurrera. Eta azkenean alaxe jarri genion. Aurkeriak eta nagusikeriak literaturan. Baziren aukera gehiago ere, esan dudanez. Eta aukeraietari batean, hasierakoa kaldera bat zen. Zergatik utzi zion Saramago aurrentzat idazteari. Eta denez gogoratzen, Patxi, zergatik utzi zion? Baina, begira, Saramago ezagutzeko zortea izan Lanzaroten. Eta ni ez nahi sinadura zalea, beraz ez nahi segungo Durangon, ez dakit ez, alakok sinatu diezadan liburu baztan. Baina goratzen dute, beraz, privilegio batzuk izan ditugu. Eta nik ere izan ditut zurekin, beste testu liburu bat, lehen mailarako zer da pasatu duen, zer maite dudan liburu, irakurgaiak ziren gara hartan. Gaur egun ezin izan nintzateke horako bat ateratzen. Eta goratzen dut egitako bat, Saramago ezagutza izan zena. Eta gerora, jaso duela etxean, bere liburu bat, novela bat, berak sinatu da. Eta pentsatu, hau benetakoa da. Ez da agindu eta gero egiten ez da benetakoa. Gertatu izan zain noiz bain, Madrilera joan, Alfaguarara esan ningu dut. Ez dut esango nor, baina, eta zure urte betetzea da, eta horrentxe bertan bandua kioskora eta lore sorta bidaliko dizut. Eta jente bat zen. Eta handik atera ginenean, kotxera joan ginen, baina kiosko hor dago. Eta, ez du mereziz, espargarri utxarria, eta denak kakazak. Eta beraz ez denien lore sortarik bidali eta horretuta gertan nintzen. Beraz, literaturan holakoak ere jaso izan ditugu. Baina Saramago ere bai. Eta ezagutu nuenean irakurretan dukan Las maletas del viajero liburua. Eta hor bazen ikun la flor más grande del mundo. Eta ez dakit esan nion, album bat izan zitekeela oso ederra, eta alaxea Alfaguarak, hain zuzen ere, gero aterazion album bat oso ederra, gero CD batekin eta aterazena. Eta espainolez aurkeztu zuen eta Italian ere bai. Eta Italian mutiko batek esan omen zion, hori deklarazioetan irakurri nahazta. Ez dizut ulertu, zer esan nahi zenen, ez dut ulertu zure liburua. Eta Saramago Nobel saria ordurako eta esan zion. Arrazoia daukazen, nik ez dakit unbentzat idazten. Ez du gehiago idatziko. Alaxe, liburu hori, album hori helduentzako liburu batean zetorren eta berak etzekien, eta ia da. Ez baita bat ere erraxa. Estentzako novela batean, estena batean, neska bat irudikatzen zuen ogean etzanda, postura fetalean, eta lotarako, eta bere maitearen gutun bat sartzen zuen hankartean, oso egoteko, eta falta zuen persona horren hurbiltasuna presentzia sentitzen. Editorek esan zioten, hankartean ezin duzu jarri gutun hori, oso itxusi ematen du. Orduan jarriko dugu burukoaren azpian, almohadaren azpian, behintzat badago, eta protagonista aseta dago, presentzia hori badu, baina horixe ere badu. Batzutan idazleak berak uzten du, kabuz, beste batzutan utzi erazi edo gogan baten dizute, zer da, Nik uste dut hemen gure artean hemen Argitaletxetan ez dagoelarako zentzurarik, ez dagoelako, nik behintzat alako proposamenik ez dute jaso, konnotazio erotikoak edo izan ditzaken zerbait edo politikoki zuzena ez den zerbait emosteko, baina kanpoko argitaletxeetan gaztelaniaz argitaratu eta batez ere hezkuntza sarera oso bideratuta dauden bildumetan, bai niri ere inoiz egin didate proposamena eta eskaera, hemen euskarazko liburuan daukasun ondartzako maite min estena hau mesedez deskapinatu eta edo alegoria gisa jarri edo metaforizatu edo nahi duzuna, baina hitz hauek eta gordinegia dira gaztelanezko honetan aratzeko hori, bai gertatzen da batzuetan. Inspiraziorik ez dago. Inspirazio da egitasmo hori landu eta garatzea. Irudi bat da, irudi bat, imagina bat, niguen gabe dago.
baina gero gertatu daiteke, gero gaueko hitzak kontatzen hasten garenean, baina ere batzuk, gaueko hitzak egunez ere kontatu daitezke. Baina, ni guain desiatzen dago, luma dauka gainera eskuz idazten dut, baina ez dauka zer idatzen. Zain dago, irakurtzen, ez dago zer. Torri gara. Horaz nahiz, Amari Lekona poeta, esaten zuen, 7 urtez behin edo idazten zuela berak, ez da? 7 urtez behin aldatzen omen zaigu gorputza, ez da, zelula guztiak eta berak ere zerbait personala eta gertatu denean eta idazten zuen berak. Woody Allenek urtero ateratzen du pelikula bat, edo Henry Nortonek novela bat, ez da? Ez dakit, bakoitzak dauka bere prozesua, ez da? Nire ustez oso importantea da, Juan Cursi Berabideren alabak esan zuena, aitari esan zion, unibertsitatean institutuan, hasi zenean deskribapenak, metaforak, personaiak lantzen, utzi entziola entzuteari, txikitan entzuten zuen ahots hori, ez da. Irakurri bitartean entzun egiten zuen ahots bat. Eta gero institutuan hasi zenean aztertzen lanak, desagertu zitzaion plazer hori, magia hori, ez da. Zein bat ere gustatzen hitz hori barkatu magia, hau literaturan eta oso erabilia da. Eta morrotu dut, baina ahots hori, eta nire lanetan ere saiatzen naiz ahots hori, txuxura hori lortzen. Eta nola ez naizen asetzen nirearekin, adibidez Joan novelan ez da, Martin Tejeriarena bilatu nuen ez. Ipuin bat kontatua, norberak entzun dezan etxean ez, edo Maioien Hortena ez da, hartzkume ipuinean. Ze nire semeek ez dute irakurtzen, baina txikitan eta oraindik ere irakurri ez da. Oso plazer handi bat hori. Hoitzan noean, edo sofan eta irakurri ez. Tom Sawyer ez, baina badaukagu itzulpendarria. Zoragarria da. Fisikoa da, ia. Nik uste dut momentu honetan aur literatura dukan ajerik handiena, eta hori da nik nire baitan nabari dudana eta nolabait galga modura edo nabaritzen dudana neu idaztea jartzeko, neurri baten denbora eta bestelako enkargoak aparte utzita da, hauxe. Gauza oso antzeko geheriak egiten direla. Ez dagoela originaltasun handirik. Neuri ere, kostatzen zait originaltasun hori bilatzea noski, baina ikusten dut argitaratzen diren ume liburuak oso antzekoak direla danak. Igual nagusitu egin delako errealismoaren korronte hori, ez da? Beste batzuk ere egon zitezken, baina ez dira inpopularrak. Gehien nabaritzen dena hori da barne, arazoei edo kasu horitenean orduan ikusten dut panorama dagoela pizkat saturatuta lehenengo pertsonan hitz egiten duten protagonistez, ez da? Nik holan diagnostiko bizkor bat egiteko ez nahi sartuko bestelako adarretan, zan nahi dut komikia, antzerkia eta horretan sartu bari, baina oroa. Horretan ikusten dut originaltasun falta edo gaiak behin eta berriz gai berberekin jarrepikatzen ari garela eta ez dagoela originaltasunik produktuetan, hori da.